Mutildongak jarri zion azkuek izena, ondoren entzungo dugun olerkiari. Bertsolarien neurriak eta errimak erabili zituen azkuek olerkian. Ziur nago, zuetako askori, zuei guztiei ez ezatearen, etzai zuela gustatuko azkuek dioena. Hala ere, entzun, besterik ezpada, azkuek gazteez zuen iritzia jakiteko. Beno, adizkideak, hortxe uzten zaituztet mutil dongak olerkiarekin. Errezitalariak bukatzean, badakizue zer egin behar duzuen. Entzundako olerkien gainean hausnarketa egin eta iritziak klasekideen aurrean agertu. Aio, adiskideak. gaur mutil gazteriak mudatzat hartu du gauza gutxi irabazi eta asko gastatu. Gordetzen ez duenak bere irabazia, neke zaldatuko du soineko jantzia. Behar gabeko egunetan, goizetik gauera daude kafea gora eta kopa gora. Beste bazuk, jokoan elkarri urratzen daukatena, eta ez daukatena alferre galtzen. Zitalkeriak dira jokoak gehienez sartzen zaienak mutilei eurenez. Ez, ez etorri jokotik mundura gauza honik. Ez da inoiz aberastu jokoan gizonik. Asko, plotz handiri gabe, behar egunetan daude goiz eta arratsalde dirua gastatzen. Jai egun asko daukate eta aste egunik gutxi. Eta ez eduki beltza laster, ez urrun eretik. Jantzita asteguneko koipezko arropa ezinezkoa ez da eskatzea, kafea eta kopa. Astegunak ez dira dirua galtzeko, ezpada beharrik egin eta irabazteko. Mutilgazteak bada, ondo izan nahi badu, ez bedi zorak erian ere gastatu. Ondo izango du zintzo behar egitea, eta alferrikako gastuei betiko lagatzea espadauka luzaro beharreko egunik, zorpean egongo da, ezarrita ezanik. Eta etzaio faltako beti nork sorotxi, kentzeko zorraren euneko sei zorzi. Mutilfinak beharra baino ez du gomuta, eta jai erreskadak daukate gogaituta. Gogoan sartzen zaie gazteari eta zaharrari, eta dauka dirudun emaztean noiz nahi.